Bueno, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuegu gaur Kutxa Kultur Plazara hurbildu zareten guztioi. Baita ere etxetik streaming bitartez konektatuta zaudeten guztioi. Eta, DIPC-tik etorri zaigun Ricardo Díez Muñoz zuzendariari eta bereziki gaur hitzaldia emango duen Maidia Intxaustegiri. Eskerrik asko bioi. Bai. Bai Kutxa Fundazioak bai DIPC helburu amankomunak dauzkagu. Adibidez, divulgazio generalistaren bitartez lortu nahi ditugun helburu batzuk. Gazteengan bokazio zientifikoak sustatzeko modu bat dela uste dugu, baita ere zientziarekiko grina gizartean mantentzeko modu bat, eta gizartean baita ere izpiritu kritikoa piztu eta berpizteko modu bat. Horietaz gain, uste dugu genero berdintasuna eta hizkuntza berdintasuna bermatzeko bide bat ere badela divulgazio generalista. Ildo honetatik duela urte batzuk DIPC eta Kutxa Fundazioa hasi ginen hitzaldi zientifiko generalistak antolatzen. Duela 2 urte, 2019an, forma oroilagoa eman eta izen bat emateko erabaki hartu zen eta hortik Zientzia Kutxa eta gaurko dugun hitzaldia. Pasaden urtean badakizu ezin izan genuela ospatu, baina urten indar berrituta gatoz eta formatu misto honekin. Eta, besterik gabe berriro ere mila esker denoi etortzeagatik eta DIPC-ko Nora Gonzalezi emango diot hitza, bai Maria Intxaustegi, bai bere hitzaldiari aurkezpena emateko. Eskerrik asko. Eskerrik asko Inigo harrera hitz hauengatik eta nik ere DIPC-ren izenean eskerrak eman nahi dizkizuet gaurkoan hona hurbildu zareten guztiei eta etxetikan ere streaming bidez jarraitzen duzuen hoi. Inigok esan duen bezala guk urteak daramatzagu Kutxa Fundazioarekin batera gaurkoa bezalako divulgazio hitzaldiak antolatzen eta egia esan orokorrean publikoaren erantzun onarekin oso pozik daude eta gogotsu ekimen hauekin aurrera jarraitzeko. Zientzia Kutxa, gen bidaiaria zikloko 2. hitzordua da gaurkoa eta dakizuenez azken urtean, pasadan urte honetan, ez dugu bidaiatzeko aukera gehiegirik izan, konfinamendua dela eta gutako asko eta asko irrikitan gaude, berriz ere paraje berriak ezagutzeko, berriz abiatzeko leku berri horiek ezagutzera, eta bidaiatzera. Horregatik, ziklo honetan parte hartzera gonbidatu ditugu profil bidaiaria eta esploratzailea duten hizlariak. Horrela, gure helburua da, zuei, hemen zuen eserlekuetatikan, aukera ematea, gonbidatu hauen eskutik bidaiatzeko eta bereziki mundua begi berriekin ikusteko eta begirada zientifiko batekin begiratzeko. Zientzialariek identifikatuta omen daukate bidaiatzeko zena pizten duen gen bat eta dudik ez daukat gaurko gure gonbidatu Maria Intxaustegik gen hori edo zena hori oso aktibatuta daukala. Bera da itsaspeko arkeologa, historialaria, barku kapitaina, buzo profesionala eta espedizio gida. Eta, jakinez beteta eta itsasoarekin maite minduta, beren lehendabiziko ikerkuntzak aro modernoko itsasontzi ondoratuekin lotuta daude. Gerora buzo profesionala bilakatu zen, hain zuzen ere itsaspeko arkeologian aritzeko eta mundu osoan zehar ibili da urrazpiko ondarea aztertzen. Bestalde, Euskal Herriko Unibertsitatean doktoregotza bukatzen ari da, Habanako 18. mendeko ontziolari buruz. Ikasketak ordaintzeko Mariak kapitain titulua eskuratu zuen eta profesionalki nabigatzen hasi zen. Eta geroztik, belauntzi handiekin ibili da, batez ere itsaso Australian, aro modernoko espedizioak aztertzen. Gaur egun, barke Europa 19. mendeko bergantinean ari da lanean, Antartikako espedizio gida bezala.
Eta gaurko hitzaldian guk berarekin hegoalderantz egingo dugu bidaia 19. mendeko bergantin honetan. Malvinas edo Falkland uhartetatikan Antartikaraino eramago gaitu Maria Intxaustegik bere espedizio gidalanak eta ikerkuntzak azaltzeko. Gainea gaur oso egun berezia da egutegian, gaur ospatzen baita 60. urteurrena Antartikako tratatua sinatu zenetik. Bestalde, Mariaren hitzaldia eta gero, iaz Mariari eta bere barke Europako eskifaiari konfinamenduak harrapatu zien itsasoan, eta erabaki bat hartu zuten, Ushuaiatikan Herbehereetara iaz, garai batean bidaiatzen zen bezala, eskalari gabe eta haize oialekin bakarrik lagunduta bueltatzea. Bueltatu behar izan zuten bidai luze horretan Atlantiko guztia zeharkatuz. Orduan, Mariaren hitzaldia eta gero, eta berari egin nahi dizkiezuen galderak eta gero, esperientzia hori kontatzen duen dokumental bat, The Voyage dokumentala ikusteko aukera ere izango dugu. Eta orain bai, Maria Intxaustegiren hitzaldiarekin uste zaituztet, 19. mendeko belauntzi batean, bizi, esploratu eta ikertu. Maria. Atxalde on guztioi, mila esker gonbidatzeagatik hitzaldi honetara, niretzat gustu bat da hemen egotea, Passion for Knowledge, beste ekitaldi eta hainbatetan hor radarean egon naiz, entzule bezala, eta momentua iritsia aurkezle izateko garaia. 19. mendeko belauntzi batean bizi, esploratu eta ikertu. Horrek nire bizitzaren ataltxo bat bakarrik deskribatzen du. Beste bat itsasazpian dago. Itsaspeko arkeologa naiz, urtero 45 hilabete eta beste 45 hilabete nabigatzen dut mundu osoan zehar. Azken finean, ikerlariak pasioarekin mugitzen gea, divulgazioarekin mugitzen gea, eta beste ikuspuntuak dazkagu buruan. Goazen, buelta bat ematea horri buruz. Adibidez, hau da, guk ezagutzen dugun, mapamundi ospetsuenetariko bat, ez da? Denok referentzi normala dakagu mapamundi bezala. Kontuan hartzen baldin badezute, nun dagoen erdigunea Europan dago, eta zentzu bat daka. Zergatik erdigunea Europan? Lehendabiziko kartografoek Europakoak zirala. Juan de la Cosa Espainian, Ameriko Besputxo, Italian, Frantziakoak, Ingalaterrakoak, hasi ziren proiekzio bat egiten, aro modernoan, lehendabiziko portugesak Afrikarekin, gero espainolak Amerikarekin, gero portugesak baitare, pixkanaka proiekzio bat eratu zen gure munduari buruz. Baina hori ikuspuntu bat da. Eta hemen ikuspuntua ikusten duguna da, gu Europarrak erdialdean gaudela, eta lurra, gure planeta, garrantzitsuagoa dela ura baino. Baina beste batzuk, arraroa geanak, beste ikuspuntu bat dakagu. Hau da, 1982an Spielhaus ozeanografoak egin zuen proiekzioa. Proiekzio honetan, ni, askoz ere identifikatuagoa sentiarazten naiz. Hau zein da? Hau da, itsasoaren proiekzioa. Hau da, planeta urdina, barne, garrantzitsua. Antartika, bere neguan zehar, bere dentsitatea bikoiztu egiten du. Eta bere udaran murrizten du. Nola murrizten du? Izotza urtzen. Eta urtzen denean, izotz guzti hori itsasora joaten da. Horregatik, gazitasuna, gaza duen gure urgazia ekilibratzen da. Eta horrek esan nahi du, adibidez, Antartidari esker guk Bizkaiko golkoan korrentea dazkagula euriarekin, gure Euskal Herria berdea eginez, edota Sahara arloan geroz eta desertifikazio gehiago dagoela. Antartida naiz eta urrun dirudi oso gertu dago gugatikan, zeren itsaso guztia, ozeano guztia konektatuta daude. Eta niri hori, asko gustatzen zait.
Itsasazpira joango gara orain, Euskal Herriran bueltan, eta azalduko dizuet nire bizitzaren 5-6 hilabete jakiteko zergatik hasi nintzen Euskal Herrian orazpian eta Antartidan bukatu nun. Itsaspeko arkeologia. Beno, ez da oso zaila ulertzea, naiz eta jende askok niri galdetzea. Haizu, baina hori oso arraroa da, ez dut inoiz aitu olako lanikan, ez? Eta nik esaten dut, bueno, baina zuek arkeologoak ezagutzen dituzute, ez da? Bai, noski horiek, bai. Pues gauza bera da, metodologia berarekin bakarrik itsasazpian. Zientzialaria gea, ondarea ikertu eta babesten dugu, baino itsasazpian. Nola? Bueno, a ver, ja, oso no. Eskabazioak egiten, indusketak egiten. Hemen ikus dezakegu arkeologo pare batzuk lan egiten, ni ez dakit zein naizen egia esan, eta dazkagu zuloak, dazkagu kuadrikulazioak, materiala hartzen ari dugu. Eskabazio hau, orain dela urte pare batzuk egin genuen, Bajo de la Campanako meategian hain zuzen ere, Kartagenan, Murtziako probintzian. Eta oso interesgarria da. Zeren hau izan zen itsasontzi gabeko, itsasontzi baten eskabazioa. Eta hau nola da posible? Kargamenduari esker. Kargamendu hau, sakabanatuta zegoen amengo fonduan. Baina itsasontzia material organikoez eginda dago. Horrek esan nahi du, Mediterraneo aldean, bizitza beteriko itsaso batean mikroorganismoak material organikoa, zera, ola, ezurrak, eta abar jaten dituzte. Orduan desagertzen dira. Baina zeramikak eta hainbeste material asko ez. Eta hor, ari ginen aztertzen. Egun batean, 20 marfilezko letagin, elefantezkoak aurkitu genitun. Eta esan genuen, hau bombazo bat da. 20 horiek hartu genitun kontu handiarekin, zeren bagenek egun oso zarra zala. Oraindikan ez ginen ados zegaraikoak, erromatarrak, greziakoak, akaso zarragoa dira. Bueno, material hori hartu genuen eta kontserbazio lan eskizito batekin, marfilezko letakin bat, inskripzio bat zekan. Eta orduan ikusi genuen, ostras, inskripzio hori alfabeto fenizioa zen. Horrek esan nahi du 8-7 Kristo aurretik garren mendekoa zala. Bueno, ni gauza batzuk dazkizkit, beste askok ez, orduan adituei deitzen diet. Turkiako aditu bati ditu genion, hain zuzen ere, alfabeto fenizion espezializatua. Eta berak esan zigun, hau bodastar esan nahi du. Bodastar, Tiro, familiako merkatari garrantzitsu bat zan. Eta itsasontzionek, segurazki, 7. Kristo aurretik, 7. mendekoa da, eta Tiro, Libanotik, Espainiaraino iritsi zan merkataritza egiteko, zeren oso familia potente bat zan. Ostras, bale. Horrek esan nahi du, Kristo aurretik 7. mendean feniziarrek jadanik linea merkantil oso bat zekatela punta batetik besteraino. Navigazio aldetikan hori errevoluzio bat da. Zeren garai hortan, gabez navigatu behar zuten, eta abar. Baina gero beste material bat aurkitu genuen. Eta material hori, igual zuentzat, eta zianen niretzat baitare, etzan oso esanguratsua. Berunezko plantxak. Zatezu, pues bai, balio ekonomikoa dakate, baina berunezko plantxak ez dira oso garrantzitsuak. Ez dare, analizia egin genuen, eta berunezko plantxa horiek Galiziatik etortzen ziren. Hain zuzen ere, Koruñako tokitikan, meategiete. Horrek zer esan nahi du? Kristo aurretik 7. mendean jadanik, Hispania osoan, penintxula osoan, zegoela sare merkantil garrantzitsua nun oso normala zan, Galiziako berunezko lingote bat, Murtziaraino iristea, eta Tiroko merkatari itsasontzi batek Murtziaraino iristea, hori erostea eta bueltatzea. Horrekin zer esan nahi dut? Hau guztia, profesionalak egiten dugula.
Eta ez duela balio bakarrik urperatzailea izatea eta pasioa izatea arkeologiari buruz. Pasioa baldin badaukazute, irakurri liburu bat, etorri hitzaldi batera, baino horregatikan guk analisi asko eta laborategiko lan asko egiten dugu. Hau da, itsasontzi gabeko, itsasontzi indusketa bat. Baina enjungo gea nik maite ditudan eskabazioetara. Aro modernoko itsasontzi eraikuntza. Hain zuzen ere, Baltiko itsasoan Suedian. 17. mendeko Mars itsasontzi ondoratua da. Hemen ikus daiteke, hau urpekari bat dala, eta behitu ze kontserbazio egoera ikaragarria. Uste dut, hemen hotzetaz maitemindu nintzala. Konturatu nintzen, hotzarekin gauzak hobeto kontserbatzen zirala. Normalian, bai Mediterranean, bai hemen Kantaurian, Karibe aldean, ia munduko toki gehienetan, mikroorganismoak, materia organiko guztiak jaten dituzte. Eta, 6-8 batzutan 10% portzentaia bakarrik aurkitzen dugu itsasontzi ondoratuei buruz. Eta hemen dakago 100%. Izugarria. Zergatik? Hotzak kontserbazio lan polita egiten duelako. Eta, Suediatik beste toki askotara jo nintzen, Australia, Florida, Texas, hau da nire laneko gisa, zer desberdina, ikusten dezuten moduan, baina beharrezkoa. Eta gaur egun, erabaki nuen Euskal Herri mailan gehatzea. Zergatik, konturatu nintzalako Euskal Herri mailan ez zegoelako ikerkuntza asko itsaspeko ondariari buruz, babestu behar zalako, eta esfortzu bat behar zula eta merezi zula. Beraz, gaur egun, nahiko harronago esateaz. Urpeko ondarea proiektu transfronterizoa zuzentzen dudala nire kide batekin, guk egiten duguna proiektu horretan da, iparraldea eta hegoaldea, Txingudiko badian historia orokor bat eratu, baino kideak bezala, bai Frantzia eta bai Euskal Herria batera. Bestalde, formakuntza eta divulgazioa gizartean, bai ofizialki, adibidez ertzainarekin, poliziekin, nola babestu ondarea, zer egin, zerrek esaten nuen ondarearen legedia eta abar, eta gero baita ere, urpekariei interesatuta dagoen jendearekin, zergatik? Zeren, ezin baldin badezute ikusi, gaur egun, teknologia daukagu zuek hori ikusteko, eta jakiteko hor bertan, itsasazpian, ondare bat daukazutela guztiona dana. Azkenik, diputazioarekin hasi gara proiektu eta lan asko egiten, baina momentuz sekreto de sumario da, ezin dezakegu ezera aurreratu, baina adi egunkarietan eta gure berridikan konturatuko zeate. Hau da, Urazpian nagoenean, baina Urazpitik laborategira nijoa. Eta laborategitik dosierrak eta hainbat artikulu idatzi behar ditut. Hau da, nire bizitza akademikoa. Eta gustatzen zait. Baina niri beti rock'n'rolla baita ere gustatu zait. Eta orduan nire beste aldea asko sustatu dut. Hau da, espedizioena. Presentatuko dizuet nire bigarren etxea. Zuekin, Bark Europa. 19. mendeko Bengartina, Hamburgon eraikitakoa, eta Holandako gobernuak erosi zuen, mastak berritu, bela guztiak ipini, eta munduan zehar bidaiak egiten hasi diren. Bidaiariak eramaten ditugu, hau da, zuek gorrian sartzaitezket, eta ingelesa baldin badakazutek, gurekin etortzen zeate. Urtero, Antartidara joten gea, eta bai Atlantikoa, bai Pazifikoa, espedizio asko eta desberdin egiten ditugu. Tripulante profesionalak dira, zuk hor lanean egiteko profesionala izan behar zea, eta 3 motatakoak daude. Naviganteak, zera kapitaina, ofiziala, marinenak, gero sukaldariak, eta gero tipo xelebre eta ero batzuk diranak espedizio gidak.
eta noski hor nagoni. Zer egiten dugu espedizio gida bezala? Espedizio gidak mastetara igotzen gea, belak sartzea edota belak botatzea, bisitariei eta bidaiariei irakasten diegu itsasontziaren historia, zer nolako navigazioak, ozeanografia, zer nolako txoriak edota baleak ikusten ditugu, eta gero Antartidan eta toki esanguratsuetan gaudenean, zodiak hartzen ditugu, eta abenturara goaz, egun osoan zehar, glaziarrak, pinguinarak ikustea, albatroseko koloniak aztertzea, eta abar, eta abar. Horrez gain, laguntzen dugu organizazio desberdinetan, monitorizatzen bai toki historikoak, edota toki, ingelesez ateratzen zait, toki biodibertsitate ez delikatuetan dauden animaliak eta abar. Lehengo urteko abentura kontatuko dizuet, ikusteko ea ze moduko bidai normala dan, gure bizitzan barke Europan aritzea. Falklands eta Antartia. Falklands edo Malvinas. Ez nahi sartuko konflikto belikoan, ni konflikto ekologikoan bakarrik interesa daukat, eta historikoan justu kasu hortan. Zuek Malvinas edo Falklands pentsatzen duzunean, normalian dakazute ideia leku hotza, leku iluna, agreste modukoa, ez da? Ez duzute inoiz pentsatuko olako hondartza polita dagonikan, edota urturkez kolorekoa, berdea, behi eta ardi askorekin, biztanleria Ingalaterrakoa da, perfect British accent, are gehiago, English breakfast, tearekin, pastitxoekin, danekin, loretxoa dazkate bere jardinetan, eta esatezu, ze toki kuriosoa den. Esatezu, hori, adibidez, hondartza hau kontxa edo hondarreta izan leike. Desberdintasun nabariena pinguinoa dira. Momentuz hemen honez dira iritsi. Ura, normalean, 5-6 gradutara dago, temperatura Falklandsen inguruan 12 gradutara udaran. Eta pinguinoz eta albatros beterik dago. Pinguinoak aztertzen ditugunean, beti uzten ditugu toki eta metro asko, beraiek bere konportamendua egiteko molestatu gabe, eta beraien konportamendua aztertzen dugu gero report edo eta dosierre bidaltzeko aztertzen dituzten erakundei. Adibidez, kasu honetan, ikusi genuen, beraiek kuadrilletan juten diela, hau edia gentu, penguin, eta hemen dago, nagusi bezalakoa, nagusia sartzen baldin bada, denok korrika eta presaka jungo dia beraen atzetik. Baina bera bat-batean ideiez aldatzen baldin badu, eta askotan aldatzen zuten, korrika eta presaka denak atzea. Guk uste genuen, pinguino ua bezala, hoiek erotuak egongo ziala. Ez da pentsatu ere. Gauza zan, eta guk ez ginen konturatu, urazpian foka bat zegoela. Eta foka hori itxaroten zegoen, pinguineak sartzea osaltzeko. Eta pinguinak bazekiten. Ezin zuten ikusi, baina nabaritzen zuten. Horregatikan horrela jolasten zuten denbora osoan. Hori gu jakin genuen, 2 ordu eta piko han igarotzerakoan pasiatzen, argazkiak hartzen eta aztertzen beraien konportamendua. Sorte asko eduki genuen lehen urtean. Hau da Steeple-Jason. Steeple-Jason, ipar mendebaldean dagoen bi uhartetxo txiki dira. Oso zaila da ara hurbiltzea. Ez dago inungo gotorlekurikan eta beti itsaso zakarra dago. Momentu aproposean egon behar zea. Eta gu, zorionez, momentu aproposean iritsi ginean ara. Eta lehen da biziko aldiz, Steeple-Jasonera lortu genuen desembarko bat egitera. Zergatik da hain ospetsua Steeple-Jason? Steeple-Jason Mead Brownen edo albatros de ceja negraren erreinoa da. 200.000 baino kide gehiago daude hor aldi berean irla batean bakarrik
umeak egiten eta hazten. Horrek esan nahi du albatros horren populazio ia osoa 80% baino gehiago hemen bizi direla. Eta hau dira gure laguntxoak. Hemen, arratsarekin ikus dezakegu. Zorionez, Falklandsetan albatrosak babestuta daude. Zorionez. Beste albatros batzuk, adibidez, Wandering albatros, edo albatros errante, ego batetik beste egotara 3 metro terdi neurtzen dute. Oso handiak dira. Hain handiak dira, ze asko bizitzen dute. Badago Wandering albatros bat, South Georgian, beste irla batean, emea, nun 75 urte eta goraka bizirik irauten duela. Eta hori identifikatuta dago. Albatros ame horrek 60 kume baino gehiago izan ditu bere bizitzan zehar. Eta aurten 76 urte beteko ditu. Eta, aurrera momentuz. Albatrosak niretzat, hau pertsonala da, baina niretzat albatrosak oso hegazti berezia dira. Mundu osoari zehar bueltak ematen dizkiote urtero, inongo arazorik gabe. Guk Drei itsasertzean kristonak pasatzen ditugu 5-6 metroko olatuekin, haize boladak izugarriekin, eta beraiek gure alboan daude. Hor, dantzatzen, kamikaze moduan akrobaziak egiten, kaixo esaten omen dute, ez oso gertu pasatzen dira. Eta, naiz eta zientzialaria izan, guk marinelen artean, tradizioa dago, mitologia dago, nun esaten den, albatrosak dirala, itsasoan hildako marinelen arimak, berriz, itsasoratzen diela albatros moduan. Orduan, asko maite dugun, ez, eta kontrolatzen dugun hegazti bat da. Falklands edo Malvinasetikan 2 aste igaro genuen, hori, fauna eta flora guztia deskubritzen, azaltzen, bisitariekin, erakusten, eta abar, eta hortekan hegoaldera. Azkeneko besarkada eman genion ur bare-bareari, eta, eta festaz izan. Eta ur pixka bat edango, eta jarraituko dugu. Etxeate animatzen? A ber, bai. Drake, itsasartea. Hego Amerikatik, Antartidaraino, 500.000 nautiko, 800 kilometro, gutxi gora bera, babesten duen itsas artea. Daiko potentea, oso arriskutsua nabigatzeko. Egiten dezuna jakin behar dezu, basikamente. Eta, guk oso espertoak gea, esperientzia handikoak, eta badakigu nabigatzen berekin. Eguraldi ona baldin badago, 3 egun. Eguraldi txarra, 5 edo 6 egun. Bizitariak ez dute oso ondo pasatzen, ulergarria da. Orduan, kasu horietan bakarrik profesionalak gaude kanpoan, maniobra guztiak egiten. Baina zuek, holakorikan pentsatzen baldin badezu, arriskutsua dela, deserosoa dela, profesionalak ikusten baldin badituzu, hau da Natalie, nire Ingalaterrako kide bat, maniobra bat egiten ari duela, baina horratzean, sukaldaria dago. Kafetxoa hartzen, esanez, ze egun polita bulegoan gaur ere bai. Eta esatezu, pues akaso hau da toki okerrena egoteko, ez, Drake itsasertzean. Ba ez. Toki arriskutsuena eta deserosoena nire tokia da. Hau. 37 metroko mastak dira. Kriston hotza egiten du, bai gauez eta bai egunez lan egin behar dugu hor goian, zeren gu belekin dana tradizionala da. -15 graduko temperatura daude
gauean zehar, batzutan granizoa dakagu, kaskabarra, batzutan baita ere izotzak kendu behar deu, ez, hola, pikatzen, eta, bueno, nahiko festivaleroa da. Baina polita, bisitariak ez dute hau egin behar, bakarrik profesionalak, bazpare. Beti dator eguraldi ona, ekaitz amaitu ostean, ez da? Eta zuek ikus dezakezute nola bidaiariek timoia eramaten dute. Horrela guk maniobra zailak egin ditzazkegu eta itzaliak prestatu edota monitorizazio lanak egin laguntzen organizazio hauetarako. Eta 3 edo 5 egun pasatzerakoan, ja, kalma etortzen da. Eta izotza, txuria, Antartidara iritsigia. Eta ja jendea, pues ez beterik gu ere bai lehendabizikoak, zeren gu blai gaude nekatuta, eta guretzat espedizio gidentzat, oain biziposa etortzen da, ez? Benetazko rokan rola. Zer ikusten dugu Antartidan? Izeberren artean navigazioa, hau izeber tabularrak dira, izeber tabularrak bakarrik Antartidan daude, zeren plataforma kontinentatikan hausten dira. Hauek ez daude Artikoan, desberdinak dira. Oso arriskutsua dira, zeren kilometroak eta kilometroak neur daitezke. Eta gu nabigatzen dugunean, kontuan eduki behar ditugu, non dauden izeber tabular handiak, zeren harrapatzen baldin bagaituzte, igual ezingia atera. Kilometroak eta kilometrozko luze da dutelako. Baina, bueno, nahiko banak gera gure lanean. Hau da leopardo foka bat. Leopardo fokak oso divertigarria dira, zeren kuriosidadez beteta daude. Zodiekin gaudenean rekontuak egiten edo bidaiariei gauzak erakusten, hurbiltzen dira motorrak burbujak egiten ditulako. Eta karo, hurbiltzen diranean, burbulak hasten dira oska egiten. Eta gero zodiak begiratzen dute. Eta zodiarekin kuriosidade asko dakate. Eta nik ezakitzu txakurra ez duten, baina nik txakurra dakat. Eta nire txakurra ezala, animaliek kuriosidadea dakatenean ahoarekin investigatzen dute. Horrek esan nahi du, holako aginek zodia hasten dela, saiatzen apurtzen. Guk saiatu behar gea, horri ez uzten. Orduan beti gaude gatazkatxo batean, oso interesgarria eta oso polita bisitariak argazkiak egiteko. Gero, a ver, kaixo, jazta. Holako boteak eramaten ditugu. Zergatik? Zeren hemen nago ni, botea eramaten bisitariei, hau da gutxien kontaminatzen duen turismo mota. Guk belaz juten gera, guk baitare mikroorganismoak eta mikroplastikoak askotan samples edo frogat laginak hartzen ditugu ikusteko, ea nola dijoan baitare munduko ronte mailan Antartidara kontaminazio eta mikroplastikoak agertzen, eta hauek izaten dira beti, gutxien kontaminatzen duen botea. Esan behar dut, kasu honetan, argazki honetan, pinguinotxo ura horrela bukatu zula. Normalian alrebez ipintzen ditut, baina uste nun igual ume bat etorriko zala, eta ordu nahiago nun aldatzea tokiz, baina azken finean natura da. Eta bizitza eta heriotza han joku normala da. Guk ezin dugu han eragin, gu gonbidatuak gea, eta hori oso argi eduki behar dugu denbora osoan. Leopardo fokak oso territorialak dira, adibidez, eta izotzan bizi dira. Ez daie gustatzen jutea lurrera, baizik eta hor izotzan zehar aurki daitezke. Eta, nola ez, pinguino ospetsuak. Zergatik ipintzen dut argazki hau, ez da oso esanguratsua, pinguinoena, baizik eta jendea Antartidara juten danean beti galdezka daude pinguino enperadore bila edo pinguino errege bila. Eta aldiz, niri asko gustatzen zait beste espeziei beraien denbora eta beraien garrantzia ematea. Hau dira Adelia pinguinoak. Adelia pinguinoak kontsideratu daitezke Antartidako punkiak.
Zeren hau dira espezie bakarra, nun beste espezieak defendatzen dituzte erasoen kontra. Badaude, eraso naturalak, leopardo foka, jaian petrel gigantea olakoa izan daiteke. Putre baten antzerakoa, ez da, baina, ulertzeko. Eta olako putre bat, adibidez, enperadore kume bat jan nahi dunean, hauek borrokara sartzen dira. Eta zetezu, ke animaus, zen olakoa dira, Eta kumea handiagoa, baina, hor daude, greskan. Orduan beti gustatzen zait, beraiei pixkat ospea, ematea. Azkenekoz, nola ez, zetazeoak edo baleak. Zetazeoak, nik beti pentsatu dut gu baino inteligentiagoa diala. Kasu honetan adibidez, bikote bat zan. Bestea, hemen barruan egongo zan, eta nik gora mastara igo nintzen, perspektiba polit bat hartzeko. Baleak gure gana etortzen dira, gu motorrik gabe gaude, belez goaz bakarrik, eta gure gana hurbiltzen dira, isiltasunean, kuriosidadez bete, eta bapatian, metro bat baino gutxikoko luzeeran, hola, mugitzen dira, eta holako begi batekin begiratzen zaituzte. Eta begi horrek inteligentzia asko daka. Begietara begiratzen zaitu. Ikusten duzu nola, itxasontzi osoa ikusten duen, masta ikusten duen, pertsonak bakoitzeko begiratzen duen, denbora bat igarotzen du, igual 5 minutu igarotzen bale justo honek, emeatzan. Eta, hor dago, zurekin isiltasunezko konbertsazio batekin, zein zara zu, ez zaitu leheno ikusi, zue baikizkila jate dituzu, beraiek krila bakarri jate dute, ase dagonean, berri zuretara dijoa, eta badijoa. Animalen kontua hori da, baina hau da baitare gure rock and rollaren muina. Hemen, espedizio gidak, babesarekin, trekin asko egiten ditugu. Gutxienez, 2 trekin 4 ordukoak trekin bakoitza. Zergatik egiten dugu hori? Lurralde asko eta asko kartografiatu gabe dagoelako. Eta orduan guk, tokiak mapeatu, laguntzen diogu kartografuei egiten, eta batzutan limo pixkat ikusten dugu, zuek esango ez dute limoa. Baina euske Antartidan limoa egotea oso berezia da, eta zonalde hori babestu egin behar da. Beste batzutan, toki historikoak daude, eta toki historikoak adibidez, ni historialaria bezala, adibidez, British Antarctic Trust Heritage-ekin kolaborazioan monetarizazio bat egiten diet, ze estatuan dagoen, ea ondo kontserbatu da neguan, nola dagoen, edo ez, depende. Holako paisaia aurki dezakegu Antartidan. Batzutan Marte dirudi. Fosilez beteta dago. Ezin da ez da fosil bat hartu, zeren toki hori tratatu bat da, tratatu internazionalean bakarrik zientzialariak autorizazio berezi bat dakate, ara juteko eta fosilak aztertzeko, baina zuk lurzoroan aurki ditzazkezu fosil pilo. Ni eta teknologia. Eta nola bukatzen dugu beti bidai bat? Espa batean bukatzeko toki egokia da. Oda Deception Island. Hau, South Shetland uharteetan dago, ez dago kontinentean, baizik eta pixka gorago, eta Santorini uhartea bezala, oda Grezian Zikladetan dagoen uhartea bezala, sumendi bat daka, bizirik. Ez da zuen, kaldera bat eratu zuen, eta hemen justo fumarolak ikus dezazkezute, eta 37 gradutara dago ura. Baina, karo, ara sartzen baldin bazea, bapatean ura, -1 gradutara dago. Orduan hor dakago festa antolatuta. Horrela normalian bukatzen dugu bidaia, erlaxazio pixka batekin, guk lan asko dakagu gidak gauzak antolatzen, report guztiak egiten, eta abar, baina, bisitariak jadanik mentalizatu behar dira. Zergatik?
zeren festa dator berriz, usuariaraino bueltatu inbergea, eta Drake itxasartea gertatzen zaigu berriz gurutzatzeko. Eguraldi hona egiten duenean, eguraldi honan da planazo. Eguraldi hona, ze ondo. Eguzkia hartzen, kubiertan igual hor kafetxo hartzen, itxasoa begiratzen. Erderaz esaten den moduan, en mar calmada todos somos capitanes. Egoera honetan ez. Egoera honetan ez da planazo bat. Hau, labadora bat da. Labadora bat bizitzea, astebete bat, rolling eta rolling. Hemen 6-7 metroko olatuak ziren, tripulazio profesionala bakarrik, baino, leheno bezala, ekaitz ostean gertatzen dira gauza politenak. Eta kasualidadez, ekaitz honen ostean lortu nun argirik bereziena argazkiak ateratzeko. Ez dago retokatuta. Ez dut behar. Ekaitzaren ostean, bat-batean zerua, zuz betezan. Bela guztiak, gu bete eta gorriarekin. Eta bakarrik hori igual igarozun 10 minutu. Pena merezi izan zuen, ekaitzorik jasatea, honengatik. Bestetik gustatuko leitzaidake igual pasaiari bat edo beste batek egotea hemen, eta bere iritzi ematea, zeren igual beste gauza bat esango zuen. Baina, bueno, ikusi ez dute gutxi gora bera nola bidaiatzen dugun, zer nolako ikerkuntzak egiten ditugu, eta gustatuko leitzaidake azaltzea azken aldiz, nola antolatzen dugun eta zer nolako, esaten dugun bezala, rock and rolla egiten dugu espedizio gidak. Nik uste argazkia oso esanguratsua dela, hau da, nire bestekidea, Jordi, ordenagailuak, liburuak, Wildlife of the Falkland Island, kamera pila, kuadernoak, libretak, denetatik, antolaketa zehatz, mehatz eta oso ona eduki behar dugu. Zergatik, atal asko antolatu behar ditugulako. Alde batetik, monitorizazioa. Ni enkargatuta nago alde historikoaz pixkat ikustea zer nolako jasangarritasuna dagoen, zer nolako degradazioa dagoen, hau da, bale ehiztariak erabilitako 19. Txalupatxo bat. Eta, dana prestatu egin behar da. Bestetik, batzuk ez dute egiten, baina nik bai. Baletoki hortan, 19. mendean, jende asko hil zan, hau hilerri bat da. Oraindik ez dago oso ondo ikertuta, gustatuko litzaidake proiektu bat antolatzea horri buruz, baina hemen familia asko hil ziren, umeak barne. Hartzen zituzten bereziki Estatu Batuetatik eta Ingalaterratik, eta eramaten zituzten, promesa batekin, ez? Lan kondizio beagoak, asko lan egingo da, baina diru asko irabaziko dezute, behin Antartidaraino iritsi ondoren, ez zakan inongo zentzurikan promesa horiek betetzea, nora jungo zea, nun ies egingo dezu, eta askok hil egin ziren esklabu moduan. Eta, nik uste, naiz eta historio itxusia izan, ez? Gauza guztia kontatu behar diala. Gauza politiak eta baita ere gauza itxusiak. Perspektiba orokor bat izateko. Segurtasuna, guretzat oso garrantzitsua da. Zergatik, zeren gure bidaiariak mundu osotarikoak dira eta adin desberdinkoak eta forma fisiko desberdinekin. Orduan, ni ziurtatu behar dut, gazte osasuntsu bat segurtasunez ibil dezakela, baina baita ere 60 urteko igual pertsona ez hain osasuntsu batek ere bai. Orduan, segurtasuna asko landu behar dugu. Depende ze tokira goazen, adibidez hemen nerekideak argazki bat aterazun. Baina glaziarrak gurutzatzen ditugunean, ez dago tokirik, ez da denborarik argazkiak ateratzeko. Gaude, a 1000 ojos cual halcón. Gero azkenik, bizitzarekin
ez? Eta Antartida kontinentearekin bizi behar dugu. Argazki honetan, gertatu zitzaidan, bapatean, behelainoa tita batean ipini zala. Behelaino estu ba. Eta galdu egin nintzen. Bueno, izotzen artean, bizitariak esanez, okei, eta ni, super okei, dana, nekin nunen bilen, baina, orientazio formakuntza sendo badakat, nekien denbora guztian nunen bilen, eta azkenean, oso ondo, arazori gabe, bakarrik 15 minutu berandu dago, iritsi ginen itxasontzira. Beste argazki honetan, ikusteko, egunerokotasun bizitza nolakoa den, iristen zarenean lurrera, Antartidara, briefing edo azalpen bat dakazute, derrigorrezkoa da. Ezin zeate hurbildu pinguinoetara, ezin zeate hurbildu foketara, ez zapaldu mesedez limoa dagoen tokian, ez hartu fosila, eta abar. Eta bat batean bizitore guztia barrezka zabiltzaten, eta argazkiak ateatzen. Eta nik buelta eman nun, eta kumetxo hori, zenen kume bat da, nire motxila, jadanik irekizun, eta burua sartuta zekan. Eta izan, kuskusiatzen. Karo, ni bronka bota nion, eta hor da mutu itxura daka, baino horretan ikusten da, olako fauna ez dula inungo beldurrik gizakiarekin. Eta hori mantendu egin behar da. Alde batetik, pozik nago, zeren ez dute beldurrikan, beste aldetik, tratadua eta kontinentearen babespena kentzen baldin bada, zeren bai Argentina, bai Chile, bai beste lurralde batzuk interes ekonomikoak dazkate Antartidan. Interes ekonomikoak atzortzen baldin badira, Antartidaren segurtasun eta ekosistema osoa kaput egongo zon. Zeren Antartida oso fragila da. Naizta oso arriskutsua dirudi eta oso solidoa, izotzarekin eta dena, benetazko ekosistema fragil bat daukagu gure artean. Eta mantendu eta babestu egin behar da. Ni eta teknologia. Azkenik, formakuntza. Guretzat, formakuntza oso garrantzitsua da. Nire kasuan, nabigantea eta historialaria naizenez, asko gustatzen zait, ikasle jadanik tripulanteak bizitariei irakastea navigazio astronomikoari buruz, zen nolako esploratzaileak zebiltzaten, askotan laguntzen didaten nire ikerkuntzetan, batzutan denbora dakat, ez asko, baina batzutan denbora dakat ikerkuntzak egiteko, navigazio esperimentala, hau da, nola James Cook lortu zuen ozeano austral osoa tita batean, hilabeteak, baina tita batean dana deskubritzea, Polinesiako mapak, nola kartografiatzen zituzten, Polinesiako mapak, hori beste hitzalde baterako gauza zoragarria dira. Eta hola, nik hitzaldiak ematen diet, eta itsasorekin maitemintzen diet. Argazkia asko gustatzen zait, zergatik, zeren, hau da, antimaritimo, antibarkoko bizitari bat, nun gurekin egon ondoren itsasoaz maitemindu zen. Hainbeste maitemindu zen, nun nirekin ikasi zuen navigazio astronomikoa, itsasorekin maitemindu zen, marinela bihurtu zen, eta gero, Europara etorri zen lan egitea voluntario gisa. Eta hori 42 urtekin. Horrekin zer esan nahi da, bukatzea, ez? Horrekin esan nahi Shackleton eredu gisa, talde lana dela benetan garrantzitsuena. Hau guztia jende askok antolatu dula. Hau guztia zientzialari asko gaude hor barne, teknikari asko, navigante asko. Eta adibidez, Shackleton bezala, 1914 urtean, Endurance itsasontzia Guedel itsasoan ondoratu zanean, gu hor bertan egon gara, Guedel itsasoan. Garai hortako itsasontzi batekin. Eta lana, tripulazioaren lana, gauza bera zan. Shackleton historian eta beste esploratzailea beste hitzaldi baterako utzi beharko dugu, baina bakarrik ikusi nahi nun argazki hau, ez? 1914koa da, hau da James Carr botea, eta
ja azkenekoa erakutsiko izet, azkeneko argazkia, zeo zer modernoagoa, hauek gu gara, Barke Europaren famili disfuntzionala, nun elkarrekin negar egin dugu, elkarrekin barre egin dugu, elkarrekin aserretu egin gera, elkarrekin lan gogorra egin dugu, eta niretzat, hauekin benetan merezi du edozein abentura bizitzea. Eta berdin zait pingüinoak, berdin zait Antartida, berdin zait Europa. Benetan pena merezi duena da, jende honekin abenturak bizitzea. Mila esker. Bai, orain bai. Bueno, eskerrik asko Maria, hitzaldi bikain honengatik. Eta, bueno, guain zuen txanda da, galderak egiteko aukera daukazue. Mariari kontatu dizkigun gauzen inguruan. Beste mikro daukazue. Asko gustatu zait eta nahiko nuke galdetu, azkenean bi bizitza dauzkazu, Zurazpikoa eta, bueno, uretakoa, baina gainean. Zeo egin dezu zonalde hortan, ikusituzu ere Antartika inguruan, zen pentsatzen dut, ez dakit korronteak txarrak izango dian, baina temperatura behintzat ez da Karibean egotea bezala, ez? Osea, bertan ere pentsatzen dut, egoeragatik eta egongo diala aurperatutako untzi asko, eta, bueno, haber egin dezu nolako espedizioren bat Urazpian egoteko. Bai, baino ezin dezakete zer gehiago komentatu, zeren sentitzen dut, off the record nahi baldin badezu, bai. Baino momentuz, IATO da International Antarctic Tour Operator Association, da enpresa guztiak, Europan barne dago, obviamente, eta hor legediak egiten ditugu turismo sostenible bat eratzeko. Urperaketa gaur egun ez dago legislatuta. Orduan, bueno, pixkanakagoaz, azkeneko legedia egin duguna, adibidez da, zenbat pertsona eraman lurrera aldi berean, ezin dezakegu eraman 50 pertsona baino gehiago, ambientea ez desestabilizatzeko adibidez, eta ROP-ak baita ere, azken finean, zuk, teknologia berriarekin ikusi behar duzu zer nolako argazkiak atera daitezkeen, zer nolako dronak adibidez oso garrantzitsua dira, erabaki dugu guztion artean, momentuz debekatzea adibidez. Hurrengo atala urperaketa da, baina oraindik ez dugu ezer legedatu eta nik ez denai esatea ezer, ez horregatik esate dizut. Baina bai, desberdina da. Ikaragarria, baina desberdina da. Bueno, nik bai aprobetxatuko dut galderaren bat egiteko. Horraipatu duzu zuek, jutentzatenean, espedizioan zaudetenean, monitorizazioak egiten dizuzuela, erakundeentzako, hainbat erakundeentzako laginak eta hartzen dituzuela, edo kontatu iguzu pixkatori, nola erakunde, porque azken finean, oida, enpresa bat, turismo sostenibleko espedizio bidaiak edo abentura bidaiak egiten dituenak, baina gerozuk aipatzen dituzunak ikerkuntza zentroak dira. Kontatu iguzu pixkatorren inguruan. Depende, adibidez, ni hor 3 gida juten ginen. Bat da Richard Cinco, dokumentatzailea egin zuena, bera fotografo profesionala da, eta orduan argazki munduan, ez? Aritu zen bakarrik, argazki txarlak eta argazki politiak ateratzen eta irakasten, ez? Pertsonei nola egin. Gero Jordi dago, Jordi Kataluniakoa da, eta bera itsaspeko biologoa da. Eta gero ni historialaria naiz. Orduan, bilo dakagu background, ez? Dakagu formakuntza zientifiko bat eta kontaktuak gure arloan, nik Jordiri laguntzen diot aginak hartzen eta baina nik ez dakat naiz biologoa, orduan ez dituz erakundeak ezagutzen eta adibidez bea 10 urte igaro zituen Universidad Magallanica de Chilen,
lanian. Orduan, laguntza behar dutenean eta abar, askota gu konturatzen gea, ez? Ezaka oso garestia da laginpare batzuk hartzea Antartidan, oso garestia. Bueno, gu juten gea urtero. Bai, egia da, bidaiariei esker bidaiak egiten ditugula, baino nahi dugu gehiago abarkatu. Orduan, akordioak egiten ditugu, akordioak sinatu, eta, bueno, azaltzen digute zer nolako frogak egin nahi dituzten, eta abar, eta doain. Aldegun moduan egiten dugu protokolo eta metodologia zientifiko batekin. Nire kasuan, nik historia eta ondariarekin lotura asko dakat, eta, bueno, Gran Bretañan eta beste estatu batzuetan laguntzen diet monitorizazioa, hau da, ikusten dosierrak zer nolako historical site, hau da, toki historikoak dauden, ze kontserbazio egoeran dauden, ea turismoa eraginduen ala ez degradazioan, edota aldiz hobeagotu duten, zeren adibidez, historical site bat da Nordesholen kabainatxoa, hori kabainatxo bat da, Nordeshol Suediako esploratzaile bat izan zen, eta beak, bueno, ara juntzan, kabainatxo bat eratuzun, eta primeran dago kontserbatuta. Argentinakoak juten dira urtero ikustea. Holako akordioak egiten ditugu. Eta uste dut aurten, lortzen baldin badugu berriz Antartidara juteoko, COVID egoerarekin eta dana, aurten tipo rob boia antzekoren bat sartuko dugula uretara monitorizazio bat egiteko korrientei buruz. Hori da proiektu handi bat eta itsasontzi asko daude hor sartuta, baina uste hortan gabiltzala. Egunerotu behar naiz hortan. Beste galderarik nik badaukat bestela beste bat, Lasai. Eta bertan Antartikan ere badaude ikerkuntza taldeak egoten direna urte osoan zehar. Badakazue beraiekin elkarremana edo zuek daukazuen ez zuen taldea mugatzezeate dazkazuen birusait horiek bisitatzea edo badaukazue ez dakit, porque badakit garaia daudela iristeko eta garaia juteko, porque izotzaren gatik ez da egongo mugimendua nahi eina. Orduan bakazue beraiekin ere hartuman hori eta... Bai, legediak esaten du, Antartikako tratatuak esaten du, lehen da bizi, zuk ezin dezakezula inungo laguntzari jaso base horietatikan. Base horiek edo militarrak edo zientziarako daude. Eta ez daude, zuk zure itsasoarekin juteko eta arazo bat izateko eta zuri laguntzeko. Zeren dakate, beraien gotorlekoa, beraien ubikazioa eta beraien lana. Baina egin dezakezuna da, beraiei deitu eta normalean atsegin handiz onartzen zaituzte eta beti urtero base bat edo bi bizitatzen dugu. Ikusteko nola bizi diren jendea hor, base askok eta asko geroz eta gehiago urte osoan zehar habitatuta daude. Eta adibidez, kanpaina honetan base de esperantza bizitatu genuen, Argentinakoa, urte osoan zehar bizitzen dira, militarrak eta zientzialariak. Eta han eskola dazkate, umeak dazkate, ospitaltxo bat, danetarik. Orduan, beraiek egiten dituzten zientzia programak guk ez geha sartzen, gauza desberdina dira. Hori batzutan bakoitzak duen Komite Polar Espainol, Scientific Committee of United States, depende ze komite zientzia daukaten, dazkate akordio batzuk, beraien ikerkuntzak, beraien itsasontziak, gauza desberdina dira. Guk egiten dugu turismo sostenible alde batetik eta baita ere lagundu entitate eta fundazioekin, baina guk ez dugu ikerkuntza sendo bat programekin egiten baseekin. Alde batetik gu internazionala gehalako eta zu basera bakarrik nazionala izan behartzea. Zen dana dira, historia asko daude ez. Denena denez ez da inorena ez dara, orduan hor politikan arazoa daude. Eta gero, ara juten baldin bazea etorkizun batean edo, zein edaki, ez? Jun behar zea bai edo bai, baseratea. Bernatski, Ukraniakoa da. Bernatskiko basean dago Antartidan eratutako alkohol bakarra. Ez galdetu nola, baina Antartidako vodka bat egiten dute. Bernatski basean, ospitala baino lehen, taberna egin zuten.
ikaragarria da. Bakarrik hori esango dut. Bernaskin gertatzen dena, Bernaskin geratzen da. Beraz, ez dute zer gehiago esango, baina geratu base horrekin. Bueno, igual Bernaskiko bozkarekin amaiera eman diezaiokegu hitzaldiari, eskerrak berriro Maria kontatu dizkiguzun gauza guztiengatik, eskerrak zuei ere etortzeagatikan, eta hala ere, orain, nahi duen antzako lehen aipatu dizuet, Maria eta horratzean dauden kide guztioi, konfinamenduak iaz Ushuaian harrapatu zituzten, eta erabaki bat hartu behar izan zuten, zer egin, eta beraien erabakia izan zen, bertatikan, Holandaraino, lehen esan dizueten bezala, inungo eskalari gabe bueltatzea. Hori dena, dokumental batean grabatu zuten, 15 minutu edo horrelako zer? 30. 30. Ordu erdiko dokumental bat da, politia, eta, hemen guen jarriko dugu, geratu nahi dezuen antzako ikusteko.